Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure Jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan zuekin. Aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurturatuak salbatzen, lia erroki jauna. Jesus jauna bekatatik egitera etorria, Kristo erroki. Jesus jauna gure aldean doitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituna, erroki jauna. Erroki dakigula Jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala beteko bizitzara. Egin dezagun odoitz, hoi Jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apalik eskatzen dizugu, ezagaraz dezazula zure errokiaren graziaz, Marikruz zure sarritzariaren izena bizidunen liburuan. Zure seme Jesucristo gure Jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak errematadei egindako gutunetik. Zenideak, batalioaz Kristo Jesusekin bat egin dugunok, haren eriotzarekin egin dugu bat. Batalioaren bitartez, harekin eriotzan obligatuak izan gara. Aitaren aintzaz, Kristo artetik piztu zen bezala, guere biziberria bizi dezagun. Beraz, Kristorekin hil bagara, sinisten dugu bizi ere berekin biziko garela. Badakigu, Kristoren artetik piztuz gero ez dela berriro hilko. Erioak ez du gehiago aginterik harengan. Jaunak esana. San Pablo apostoluak errematadei egindako gutunetik. Zenideak, Jainkoaren espirituak gidatzen dituenak, horixe dira Jainkoaren seme-alaba. Zuek ez duzu hartu esklabo egiten zaituzten espiritua, berriz ere beldurrez bizitzera eramango zaituztena. Zuek seme-alaba egiten zaituzten espiritu hartu duzue, eta espirituaren bidez, aba, hau da, aita
Espiritu honen berak gure espirituarekin bat egiten du Jaungoikoaren seme-alaba garela aitortzeko. Eta seme-alaba gara baita oinordeko ere, Jainkoaren oinordeku eta Kristoren oinordekide. Zeren nekeetan Kristoren kideko baldin bagara, hain zen ere haren kideko izango baikara. Nire iritzian, oraingo neke lanak ezer gutxi dira gero ugan azalduko den aintzaren aldean. Izaria bera ere, irrikaz dago, zain Jainkoak noiz agertuko bere seme-alaba izaten zer den. Izariak bere benetako helburua galdu izan arren, ez bere gogoz horretara behartu zuenagatik baizik, badu itxaropena, esklabotzatik eta ondamenetik eskatua izan eta Jainkoaren seme-alabaren aintzazko askatasunean parte izateko. Badakigu jakin ere, izaldi osoan erdinenetan intzirika dagoela orain arte. Eta gura ez ezik, gu gero ere bai. Espirituaren doain bezala hartu dugunok, intzirika gaude geure barruan, Jainkoak noiz askatuko eta bere seme-alaba noiz egingo gaituen zain. Jaunak esana. Jesukristoren ebangelioa San Lukasen liburutik. Teofilo agurgarria asko ekin dio gure artean izan diren gertakarien historia idazteari, hasieratik begizko testigu eta gero berri onaren predikari izandakoek jakinarazi digutenaren arabera. Neuriegi ere ongi iruditu zait, dena bere arian zuretzat idaztea. Hasieratik guztia zehatz-mehatz aztertu ondoren, hartu dituzu irakaspenak zein finkatuak dauden ikus dezazun. Jesus, espirituaren indarrez, Galileara itzuli zen, eta haren izena lurralde hartan guztian zabaldu zen. Hango sinagogetan irakasten zuen, eta denek goresten zuten. Jesus Nazaretera bera hasi zen herrira joan zen, eta larunbatean sinagogan sartu ohizuenez, eta zutik jarri zen irakurgaia egiteko. Isaias profetaren liburu eman zioten, eta irekitzean pasarte hau aurkitu zuen. Jaunaren espirituan ere gainean dago, hark gantzutu bainau, behartsuei berri ona emateko, gatibuei askatasuna, eta itsuei ikusmena hots egitera bidali nau, zapalduei askatasuna ematera, jaunaren onginai urtea hots egitera. Liburua bildu ondoren, laguntzaileari eman eta eseri egin zen, denak sinagogan begira zeuzkan. Jesus honela hasi zitzaien, gaur bete da orain entzun duzuen liburu santuko itzal, jaunak esana. Jaunaren hitza, guri zuzendutako hitza dugu, hau da Jaungoikoak guri hitz egiten digu, eta baita liburu santuan idatzia dagoena. Jaungoikoak bere inspirazioz idazle sakratuei idatzi arazi ziena, nolabait ere guri zuzendua dago. Horregatik, Jaungoikoaren hitza entzuten dugun aldiro, modu hortan entzun behar dugu, guri zuzendua bezala, ez aspaldiko hitz jakintsu batzuk bezala. Baita ere, baina pentsatu behar dugu Jaungoikoaren hitza bizirik dagoela, eta beti dela herria denentzako, garai guztietarako, toki guztietarako balio duena, eta are gehiago
leku guztietara, garai guztietara, pertsona guztien egoeretara egokitzen dena. Eta modu hortan hitz egiten digu modu pertsonalean. Horregatik Jaungoikoaren hitza guk bihotzean hartu eta hausnartzen saiatu behar daukagu. Eta Evangelioan eta baita Itun Zaharrean Jaungoikoaren hitzak nolabait ere transmititu nahi digu. Jaungoikoa errukitsua dela. Jaungoikoak maite gaituela. Berarekin egoteko egin gaituela. Eta esan genezake heriotzako momentuan bereziki hartzen du indarra konsiderazio honek. Jaungoikoak guri nolabait ere ulertarazi nahi diguna. Eman nahi digulako bakea, eman nahi digulako konfiantza, eman nahi digulako zoriontasuna. Heriotzalekin gogorra da, separazio delako gaurkoan, Cruz, Maritxu, beste izera, hemen elkartu behar, Jaungoikoari bere alde eskatuz. Eta gaurko egun honetan ere Jaungoikoaren hitzak hitz egiten digu. Jesusek nahi digu indar hori eman. Bina, tristura ez digukenduko, baina bai nahi duela itxaropena eman horren inguruan. Kontutan izanik, batez ere, heriotzak ez duela azkeneko hitza. Badagoela bizia heriotzaren ondoren. Ez heriotzak aldatzen duela hildakoekiko gure harremana, baina ez duela erabat suntsitzen, erabat desagertarazten. Badagoela, oraindik eta badegula haiekin beste modu batera, ez nahiko minukena bezalakoa, baina badaukagula haiekin harremana izateko aukera. Gure gogoan, gure oroitzapenean, gordez, haien alde erredutuz, haiekin ditugun rekordo guztiak eta bihotzean ongi eukiz. Eta baita ere, Jaungoikoarengandik haiek lagundu bezaigukete. Hoixe da gaurko egun honetan eskatzen dieguna Jaungoiko onari. Arikuzentzako eta gure hildako guztientzako eman dezaiela betiereko atsedena. Berak bizi hontan familian ikaragarri estimatu du. Familia maitatu du, familiko emakumea izango da, elkarrekin egotea eta gustu duzuen, eta alaitasuna ere transmitituz. Oso, esan genezake, gauza importanteak direla Evangelioan ere Jesusek erakusten dizkigunak. Etxekoak maitatu zaitu lagundu, alaitasuna gure inguruan ere nolabait ere transmititu. Egoera zailetan, egoera honetan, baino beti saiatzea gure ingurukoen bizitza atseginagoa izan dadila. Eskatzen diogu bada Jaungoiko onari. Egin gaituen Jaungoiko errukitsuari, Marikruz gure senidean goiko zeru hartan har dezala, handik berak gure alde egin dezan. Euskal dezagun bilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure oroitzak asko dezake, harenarekin elkartuz.
bere maitezko atzoa. Eta Marituzekin batera, gaur ere gogoan hartzen ari gara, Miguel Niele bere heriotzaren lehenengo urte hurrenean. Baita ere, atzo bizitzaigun, atzo enterratu ginen, Joaquin Ibarra. Baita ere, bere 9 urrena ospatzen ari gara, Juan Bautista Agirre. Eta hiekin batera ere, Jose Javier Ayerdi eta Miguel Hernandorena. Jaunak denei bakea eman dezaien eskatzen diogu Jagoiko aitari. Begionez, begira jauna gure eskaintzari, gu santu egin gaitzala eta salbatu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bera guztien aldeita, gu guztiok betiako inez daitezen. Gehiago orainik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula.
jaso guztiaren iturri, santu egizkizu bada, hobitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, hori hartu eta eskarrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok urtatik. Hau, nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afaldo berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok urtatik. Hau nire odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolaren. Eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odola jartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egiza, eramazu maitasun osoa Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin barrean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean familian gure senideak, bereziki Mari Cruz, Miguel Nieve, Joaquín Ibarra, Juan Bautista Aguirre, Jose Javier Ayerri, Miguel Hernando Rena, eta hildako guztiak anitzazio zure aurpegirien argitan, errukizak izkitu horren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin. San Jose, bere senarrarekin apostolu santuekin eta kristaltik guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honena, zuri aita jangoikoan guztigun horri, Espiritu Santuarekin batean. Osteta aintza guztia, gizati eta gizati guztietan. Amen.
gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei bakea uzten dizuen ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuzentzen dezun horikatua. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren aiatuak.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean, eskerrik asko gaur honea etorri guztioi, familiari laguntzera, gure segidea agurtzera eta jangoikoari haren aldea laguntzera. Ohitura dugu bezala, datorren igandean berriz ere 11etan gogoan hartuko dugu Marikruz. Baita ere, datorren igandean 11etako berrizetan, kontutan izango dugu ere bereziki Maria Dolores Zestau, bere heriotzaren lehen urteurrenean. Eta orain bukatu aurretik azken erreskurtsoa egin dezagun. Gure aita, zeruetan zerna. Jaiko guztiona, zuri otoitz egiten dizugu, mundu ondatik joan zaigu Marikruz zure sakritzen berentzat. Sakrifizioen bidez garbi horik eta pekatutik askaturik, irits bezala iztueraren betiko zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazten jaunaren bakean.